Goizeko talde guztiaga, eta Euskal Herrian aro garaikidean zer gertatu zen kontatuko izuegu da orkesture bai. Osa, anzestu. 1789ko Frantziako iraultzan. Gobernua eraiki loturiko aldaketak handiak ekarri zituzten. Ipar Euskal Herriko probintziek forua galdu zituzten. Herritar guztien berdintsuaren ideia ere ezarri zuen iraultza frantsesa. Neta, honetan, menditan nonak total zituzten. Gerra zibilaren hasiera. 1986ko uztailaren 18an, Frantziskotako general espainiarrak eskatu-kolpea jo zuen Espainian, beste zenbait militarekin elkartuta. Pasarterik mingarrienetakoak Durangoko 1937ko martxoaren 31 eta Gernikako 1937ko apirilaren 26 bombardaketak izan ziren. Forua zirela eta sortutako gatazken erabat aldatu zuten Euskal Herria ere. Espainiako agintariak hainbat erabaki hartu zituen 19. mendean. Industria modernoaren sorrerarekin eta hedapenarekin Euskal gizartean aldaketa handiak gertatu ziren 20. mendearen hasieran. Bilbo izan zen Euskal Herriko industriagunerik garrantzitsuena. Eta orain gu Gernikako bombardaketa antzeztuko dizugu. Ama, zera jaldeko dugu ez dakit zer nahi duzu. Oiaskoa egia. Bale, nire erostea jundeko dugu. Bale. Bazen ella eskerri eroste. So, tenor. Goia eskerria nahi du. Hortxe bat bakarra egin zizit. Hola. Hola, gust txapa. Izua. Amor. Bazen jarria. Gernika bombardeatzen ari gira. Venga. Este protesco tiene un chica. ¿Veis? Ay, señor.
Ai, ama, haze pena, amo nahitzeko. Haze pena sentituko den hau gaixo txiki honek.